Kaixo guztioi, hemen gaude berriro, Asto Podcast da, eta gu Izaro eta Salim gara. Bederatzigarren atala ja, Bederatzi, ja, bai. Bueno, eta gaur ez dakigu zertara etorri garen. Noi ditugu Nerea eta Gari beti bezala. Zelan? Arratsaldeon. Oso ondo, guran beti ondo. Ja, eske, da. Bai. Nik ez dakit gaur zer egingo dugun, oraindik. La verdad. Inork ez. Urduri? Bueno, ondo. Bur bat bai. Bai, bederatzi atal da oraindik urduri. Es lo que hay. Etorri eritasunekin beti. Ni etorri nahizkotxean eta egin dut galdera berdina. Gaur zertu batzen da, ez dakit. Eta gaur... Zu, eski ez bezet, ez zetu. Ez, hau sorpresa. Gaur, astoak esango digu. A ber, Bai, hartu astoa. Ega ba. hartu zu handa, ega. Nik beratze da eger irakurtzea. Irakurrize. Ba, A ber, lehenengo gaian, orain artiko atalen errepasoa. Ja, hori. Bigarren Vale, eta norko goratzen du zeintzuk ziren atalatz. Venga, hasi zu. bueno, zutxi gora bera. Lehenengoa zein izan zen? Lehenengoz nago gogoratzen. Gogoratzen naiz prozesuaz, en plan. Lehenengo eguna, en plan, Ja, hori bai. lotxa, tal, ez dakit zer. Lehenengo hasi izan zen. Ba, ez dakit. Eta nola ikusten duzu zuen burua, en plan, hasi ginenean lehenengo atal horretan eta orain ja bederatzigarren atal. Oso pro. Bueno, pro. Pro. Oso pro. Ez, Zu igual ez, baina ni bai. Zati decir. Respecto. Lasaiago bai, ez da, konfiantza handiagoa. Ez da, elkar ezagutzen dugu gehiago. lehenengo atala izan zen, en plan, Baina ondo, Aitea- a ver, ondo, bai, ondo, izan zen, ailegatu benga eseri hor, mikroen aurrean, kameran aurrean, Eta zitza egiten. Bai. Aixo nereak oso garika esaldim, ia. Eta bidetik gardu ditugun biak, Bai. Bueno, Osa, super. lepoan hartu eta tegi aurrera. Pega más. Modo dramático. baina bai, taldatu da gaur egia da. Lehenengo atalatik, nik gogoratzen naiz zuek ez zituztedan ezagutzen, bakarrik ezagutzen. Bueno, ja. Hortik aurrera ja, parrandak guztiok batera, ez dakit zer. Guapo. Horrek baten du beti. Talde polita bai. Gonbidatuak, bai, noski. Gonbidatuak oso to. Jorratu ditugun gaien artean zen izan da gustokoena. Edo erosoen sentitu zaretena. Buf. Jo, gustokoena, niri interesgarriena iruditu zaite Zunbeltz egin zuen atala. Guk ia ez genuen hitz egin. Bera bakarrik hasi zen hitz egiten, baina oso interesgarri. Hori Bai, niri ere hori gustatu zitzaigun. Aukeratu, Nik esango nuke hori, edo behar bada Las Jarretasekoak etorri Ai, zirenean. hori bai egon zen. Bai, hori izan zen. Nik nintzen egon. ja. Egia da. Bueno. Gonbidatuek beti ematen diote saltsa, ez dakit. Bai. Bai. Eta publikoa egon zen hemen, izan zen saiorik jendetsuena. En plan... Bai, kostatu zitzaiguna, bro. Bai. Bertsolariena ere zen txarto. Justo. Esateko egon naiz. Baina, bueno, ondo, guztiak ondo, Bai. Oso Bai. Así que, Ez? Etorkizunean, pues agian... Ea ba. Orduan zantet, txegin duterarekin ja... Atletik. Atletik ez dugu gure, ez. Nico Williams euskaraz ondo Eres... mugitzen da. Sí, espera ondo mugitzen da. Y en el Barça también, paso, ez. Ez dugu ungate. Engarterrikoa. Bai, pentsatu behar dugu. Bai, no sé, igual... Nik ekarriko nuke laborariren bat edo lankarrantzako norbait. Gazta egiten duena, edolako zerbait. Edo neska kirolari bat. Ez dut ez txarra. karrako etxain bat. Bai. Eskuente... Nola ditzen da mutil hori adarrak egiten dituenak? En plan, famatua de... Bueno, famatua. Alonsotegikoa. Ez da ganako. Alonsotegiko bat. Nik ITB-en ikusi nuen zerbait. EITB-en agertu zen, bai. Alonsotegikoa. Bai. Egiten dituela adarrak horrela personalizatuta eta oso guapoa. Eta EITB-en agertu da, ez dakit zenbat famatu Euskal Herritik egin dute haien adarrak hor berarekin. Tan guapoa. Bai, ez. Ez que adarrak asko gustatzen zaizki. Kaguen, bale. Azalduko dut, zer gaitik dago norbait horatzean. Ba, ez dugu azaldu, baina harmonika entzuten dugunean, atera bar dugu, zer da, karta bat hemendik eta ea ber zer daukagun, ez dakit. Nola? Galderak dira. Laguntza behar duzu? Aldigan bai, tío. Ahí está.
irakurri bestila ez da geti gero, Ezin dut ikusi. Vale. Lehenengo galdera. Vale, egongo dira galderak eta... Eta erantzun zuzenik dago? Obvio. Bele, barkatu. Ez daki. Zega. Es que ez du nertu goraza. Mega salim irakurri lehena. Zein animaliari mozten zaio izatxa? Ahuntzari, ardiari, untxiari, barkatu. Ardiari. Zer esaten duzu zuek? Ez izaren zaz. Bakarrik izaroren txaba. Urrengoan nirete ba. Oso ondo, bai. Urrengoan nirea, beso ondo. Sí, dale. Vale. Venga. Bakoitzak bere web horrian nahi dion izena jartzen aldio. Bai, beste norbaitek erosi ez badu. Bai, ez dago inolako baldintzarik. Ez, bere esanahi... Badaki, David. Ante la duda, B. Ba ez, lehenengoa da. Bai, beste norbaitek erosi Ba, hori. badu. Hori, bale, ba, Hori da, Ba, hori zen, bai, hori zen. Ba, Barekien, erosten badute dauka R bat goian, boro bitzo batekin. Oso ondo. R, bai, R dauka. Bai. Ojo, Bitu. Espazioan, harrian botaz gero, zer gertali liteke? A. Harria sekulako... Sekula ez... Ez que dislexikoa naiz, tibia zenetan eki. Ez que esan behar da. Oso ondo zaude egiten, joder. Bai, animo, hori apreta. Lasai hartu. Segituko. A. Harria sekula ez gelditzea. B. Bota bezain laster gelditzea. C. Nolako indarrean bota, alako bidean joango da. Ez da, ok. Ojo. Ez nahi zaila. C. Geldituko A. B. Harria sekula ez gelditzea. Hau adibidez, ni baneki ez. Pero, benetan. Benetan, A. apuro. Zuk botatzen baduzu zerbait espaziotik. Bai, Baina, espaziotik. berez Ez dauka, Gravitaterik. hori da. Ez dauka indar bat ekartzen due. Segituko du. eta zu ere atzera joango zara, no? Zein darberarekin. Bai, hori da. Eta- Ulertzen da, ikusten duzi. Espaziora, osan plan. Edo bai. Fizikari batek erantzun dezara komentarietan, eta Bai. alpena, holan divulgazioa, eta... Baina, modo fácil. Bai. Osea, Orain, ipintzen du hirugarrena fitxa gorri bat galdu duzu. Eman txanda urrengoari. Eman bar diot urrengoari. Ez, harmonika entzuten denean, badago lastan hau. Vale. Ez que esan bar da, lan. Bislexioa naiz. Arro nago, que no. 2 minutuko gauza, zamba 2 minutuko. Bueno, jaletuko dugu igual gai ekimen gaira. Ni galdu naiz. Irakurri, mesedez, porque... Bigarren gaia. Udako planak. Oporrak, jaiak, lana. Zer plan egin ohi duzue, zer ez zaizuen gustatzen, eta zerek iramesten duzu. Adibidez, udako planak, zer plan egin ohi duzue. Salim. Euskal Herriko festa guztietara egotea, adibidez. Vale. Ez da gezurra hori. Eta gustatuko litzaidake plan bat horrela, ez dakit Pirinoetan edo aste bat ematea edo. Eta ez, zer ez zaizu gustatzen. Esan behar dut hemen, kamararen aurrean. Ke behar dut esango. Bueno, ez dakit. Baina, udako plan... Egun guztietan gauza berdinak egitea. Vale, oso ondo. Ez dakit, ke ba? No zango zuen lan egin. O no? Udan lat egiten. Que es que udalan egin es lo peor. Joder. Bai. Es lo que hay. Bai. Baina zin naiz lanean uda honetan. Ja, Ondo. ikasle udak, pues bai, ondo esan beharko, no sé. Baina gustora lanean. Ondo hilabetearen amaieran ikusten duzunean, nomina. No, bai. Bueno, ja, gaina ja, azten denean hilabete behar. Eta zuri gadizaz? Mal. Udako Lozara oporretan, digu. onaiz oporretan. Non? Senegalen. Bai. Exotiko. Nire jai bat. Ondo. Mena nobeletan, Zoi, Bate bai. Eta niri ere lan egitea etzai gustatzen. Aurten erabaki dut ez egitea udan, lonik. Irabaki duzu. Bai. Ojo, Asi. Bai. Bueno, bai, ez. Zu adibidez? Planak egitea ba, egun pasa, jo, bese, ondartzara, ez dakit, Igeri egitera. egitera. Eta hori, bai. Bai, niri etzai gustatzen adibidez. Ez que dago, bidaiak, lasaitasuna, ondartza, kirola,
Aixalea, kultura, familia. Pues niri etzai gustatzen adibidez, goizeko orduak galtzea, goiz argitzen duelako, eta udan pues, beti goten gara gauean berandu arte, edo parrandetan eta hablan, eta gero goizan pues, galtzen dira, eta bueno. Pues, Parrandetan bueno, Bueno, osea, ona zara parrandan eta bueltan etzera, bere el amanecer. eta korrika egin, no? Ez, hombre, korrika egin ez baina, korrika obertatu. Baina ez da gauza berbera parrandan egotea eta heltzea etxera adibidez egoizeko 8etan edo gau osoan egotea adibidez nire kasuan Malmazedan 3 arte. Ez que Eta zer, Bai. zu almazean en huracan. ba itzein. Itzein. Sé que tienes mucho que hablar. Ba bai. No, bueno, uda. Bai, hori da, plano. Gelitzen zarela hor plazan. Ba, Irunetan ez dago el amanecer. Ja, bueno, baina Hori es un planot. Eta orain arte udan egin duzuena, a ver, así para dar un poco envidia. Milan, así que. No, Ez gara joan oporretara. bueno, garillas. ni Konilen egon naz. Konilen, eta zelan Konilen? Konil. Euskadiz. Erosi dut kamiseta, bueno, hori pasaren urobeaz, tia. Bueno. Erosi, bai, erosi dut kamiseta. Moztu didate. Ez que, hazten nahi zonrat. A ver, zer esango dut. Venga, Salim, mira, Iruña maitea. Iruñeko buru handiek aurra jipoitzeko erabiltzen dituzten pusikak animaliaren zein atalekin egiten dira. Maskuriarekin, urdaiarekin edo birikiekin. Biriki. Ba, izango da biriki. Hijo, izango. Ez! Maskuriarekin. Bas, meir. Lo siento. Bueno, es que, a ver, erlazionatuta dago, Nerea, ze ezberdintasun dago CD eta DVD baten artean. DVD-ek 8 aldiz gehiago gorde ditzake, gauza bera dira, edo CD batean 4 aldiz gehiago gorde daitezke. DVD batean, CD batean gehiago. Osa, en plan, DVD deko kapasai gehiago. Vale, bien. ¿Cómo? Ojo, 2 de 2. Oza, berbera. DVD da pelikulena, eta dauka, en plan, memoria gehiago. Zegoe, abesta. Forma berbera daukat, ez da. Bai. Vale. Salimos, está sembrado, Bai, bueno. Aquí, corramos en tupido, belo. Gari, zein jokotan erabiltzen da kanta hau? Ama eta alaba joan ziren Elizara, sokasaltoan, goma jokoan edo ustailarekin jolasean. Uztailarekin jolasean. Sokasaltoan. Esaten du jo, Bueno, ni zaila biderekin du. Hau la leche. Claro, kantatu behar zenuen. Kantatu gabe, azekak izan. Kantatu aguzu. Tunen. Eta zer gaitik esaten duzu. Sokasaltoan, no sé. Se casando en plan, huevos teniendo, no sabit. No sé. Hori ez dakit ez dakit zein den. Está listo. Ai, Kalo horrela bai. Bai, ez hori euren, ezin da bez, que me parece en plan, ez. Ja, bai, txikia naiz eta ez da. hostia. Ez. Lo bloqueado. Ojo. Egunen beltean olakoen azterketa egin behar dugu, Bai, txikiten egiten. Ikusteko zelako mierda sartu ziguten Ojo, buruan, txiki bai. Apunta. Guk daukago udaz gaude hitz egiten. Uda honetan daukagu pentsatuta kuadrilla artean ditugu mitikos CDs ikastolan geundenean joaten ginela udalekutara. Bai. DVD, ezta? Eta, DVD. DVD. Zer dira? DVD. Abestiak edo pelikula. Ez gure bideoak. Ba, DVD. DVD. Uste dut CD asin, bueno, igual bai, guzara. Ahi guzti dut horreli dara bai. Bai, ez? Berdina da. CD audio bakarrik ez da. Ah, no, DVD. Bai, hori. Eta Bai, en plan, típico baratzen zara eta, bai. izango da. Mitiko, jaten zinela izkarrietara edo brido. Eta gauza hauek birpasatzeko, pues ondo daude. CD edo DVD ikiste. Ez, CD entzun. DVD entzun. Vale. Orain ez ale, ez que soy disléxico. No, horretara ez balio, baina, bueno. Bueno, orduan zer, a ver, hemen daukagu la carpeta misteriosa. Bai, Ea ba. Venga. A ver, Bo? uf, les Testoa. muchas. Hau, sartu aztoari. Nire tanda. Stop. Wait a minute. Wait a minute. Ai, madre. Bai, a ver. Niri lehenengo orain. Ze azkenak zailagoak dira. Ala. Ez da egia. Bakoitza ez. Baina, bergari. Kilkerrek gorputzeko zein atalanekin egiten dute soinua. A. Ahora. Hegalekin. B. Abarekin. C. Aurreko bi hankekin.
Egalekin. Oso ondo, toma! A ber, Salim, hau da erreza, Eta superlaburra. A ber. Nola du izena argiak internet duen zerbitzuak? Sareko argia, argianet edo teleargia. Argia egunkaria izan da, no? Hori. Errepikatu aldituzu. Entzunak. Sareko argia, Bai. argianet edo teleargia. Ba, nire ustez. Oso ondo. Ona. Eta zein da? Bai. Sareko argia. Oso ondo! Baina, a ber. Respecto. Zuetzan hau. Leko batzuetan, urte zaharretan, ogi koskor bat, trapuan bildu eta armairuan gordetzen dute. Vale, eta orain da, zertarako da uste dut, zer dauz dia hiru oparotasuna eskatzeko errituala da, sopakoa egiteko modua da, edo zaguak harrapatzeko erabat da. Oso ondo da. Oparotasuna, bai, eskatzeko errituala da. Horretzen dituzte zer, uste dut elkurruzko, ez? Bai. En plan tapu bat, ez. Nirea. Nola ditzen da hori? Bai, Oikoskor bat. Ogiko eskorra? Bueno, igual ez da igual, bai, ez, pues eso, kurruzo. Bai. bai, Kurruzko. ez dakien. Oso. Bueno, Kurruzkari. hau, aurten egiteko, a ber, Gazien, rapid. Bueno, urbain irakurriko duta, vale, venga. Bai, ea A ba. ver. Emaion. A ver, zemaleta. Debatean. Tun. Era pore. Ne. Debatea. Ongizate emozionala. Testigantzak irakurri banaka altuan eta komentatzen joan. Barruko testigantzak. Vale. Orduan, irakurri beharko ditugu testigantzak eta komentatzen. Berriro izan. Zagonaz? Bai. Nahi duz irakurtea zurea lastana. Ba. Hai. dira pilo bat, tu. Mucho texto. Vale, vale. Ona hemen, 12 testigantza formatu visual baterako prestatuta. WhatsApp estiloko mezuen modura idatzita. Euskal Herriko gazteen ongizate emozionalaren inguruan. Anistasun tematiko eta identitarioarekin. Guztiak modu labur eta eraginkorrean daude idatzita. Irudietan sartzeko prest. Opatzat. Eta gure honi dena. Venga. Bat, idatze. 19 urte Gernika. Nire kuadrillan guztiok elkar maite dugu, baina ez gara inoiz serio hitz egin. Behin negarrez hasi nintzen eta denek isilik jarraitu zuten. Orain badakit, emozioak partekatzea ez da pisua botatzea, baizik eta elkarri guztea. Kostatzen zaizue emozioak plan adieraztea edo horri buruz hitz egitea? Niri bai. Nire esan beste. Lekuaren arabera, no? Baina lagunekin adibidez, osea, justo honek ementatzen du kuadrilla testu inguru batean. Ez. Osa, lagunekin ez. Niri kostatzen zait. Bai lagunekin, bai familiarekin, edo zein pertsonarekin kostatzen zait asko. Eta nabaritzen dut nire etxean ere bai, nire gurasoak, bueno, nire ama justu ez, baina nire aitari ere bai kostatzen zaio gehiegi. Ja. Agian egon alda bi urteetan lanarekin oso txarto, eta ez du ezer esaten etxean. Eta niri gertatzen zait gauza berbera. Eta nola gestionatzen duzu, osea... Ba, ez dakit oraindik nola gestionatu, tio. Txarto pasatzen dut, benetan, en plan, eta ditzen dute arazo bat lanean, eta eltzen naiz etxera, zelan, bueno, ondo, eta badago. Eta ateratzen naiz kalera nire lagunekin, nire laguna kontatzen diate haien mobidak eta bar, bakarrik entzuten dut eta aholkoak ematen ditut, baina nire arazoak ez ditut inoiz esaten. Ba, hori da horrengo erronka. Bai. Gutxienez badakite arazo bat bela eta hobetu ardu dala, baina bai, ni kontatzen dut. Bueno, eta batzuetan bai igual beste pertsonak zuri adierazten edo, no sé, osea, bere jarrera bai garrantzitsua da zu eroso sentiteko eta zure emozioak adierazi alizateko, osea, me refiero igual zuri kontatzen dizute gauzak,
zure jarrera positiboa delako eta haientzat zu transmititzen duzuna hori delako, Bai. baina igual zuretzat ez da nahikoa haiek zuri, Eske nire ustez ez da hori. Da gauza bat daukala etxetik eta badago, en plan, ni oso eroso sentitzen naiz lagun batzuekin. Normal da ez guztiekin, baina 3 lagunekin Ja. oso harreman hurbila Oso- bai hori. Ja. Eta haiekin ezin dut hitz egin nire arazoak. Egon naiz hitz egiten, edo zein arazori buruz, ez dakit politikari buruz, humoreari buruz edo zer, baina nire arazoak ez ditut inoiz esaten. Ja. Eta bai, badaki. Ja, hori... Eta igual bai badator, gizartean azkenean gizonek ez dute adierazten, ez dute adierazten ez, baina badago aurreiritzi hori de haiek ez dutela hitz egiten haien Horrak esan da duntela eta, bai. Eta orain da, en plan, ordean, yo que sé, txarto pasado de no sé qué, es como, es que eres un poco mierda, ¿sabes? Bai, aflojo. Bai, ez ser como malote eta holan ez. Ez que ez dakit. Bai, Baina neska, Ezi, igual zuk ez duzu hori nabaritzen, baina baina gizartea zat, jaskatetzen du tal, bai. Bai, harremanak du presio bat, harremanak azalekoagoak direla eta bai, gero eta gehiago nire ustez. Osa, orain dago modan, yo que sé, azten zara eratzen neska de mutil batekin, eta zutaz paso egitea es como guay. Pues a mí no me mola ni un pelo. Ez dakit. Te quiero decir. Apuntatu, ¿No? A ver. No, bai, Ez, bai, bai. hori eta guai. Hori dago como... Baina nik ez dakit hori modan da. Bai, benetan. Bai. Bai. Baina gian oso gazteen artean, en plan... Benetan. Pues peor. Bai, hori da. Baina ez dakit. Nik ez dakit. Ez dut esango moda den. Bueno, zu esan hori, sí, idatzi zaitut. Y no me has contestado. Bueno. 2 egun. Te quiero decir. Gertatzen zait, nire lagunok nire bat eta bar. Denbora soan. Ez. venga. Next. Ala. Nire bizarratzen den, no? Hortzako nor, Ea, ba. bari. Kea ze galdera dauzkau garanean. Bai. Nondik hasiko naiz? Hortik. Baina nori galdetuko. Venga, Venga, ba. Bai, salim. Galdetu. Ea ba. Zein lore izen zeukan eroi ezagun batek? Tulipan beltza, Margaritako kondea, edo Abelin Krabelin. Buah, Abelin ze guapo, ezta? Bai. Abelin da hori, ez. Guapoa, bai. Ez. Tulipan beltza. Ah. Tulipan beltza. Ez dakit nahi. Ez dakit, ez dakit, hendigat. Bueno, Zara begiratuko dut. Ia nik lehen begiratu da, no? Nola deitzen zaio orkestrako zuzendariak erabiltzen duen makilatxoari? Batera, bara, edo batuta. Batuta. Batuta, bai. Hori. Zazpiak batuta. A ver. Vale. Nerea, nora ditzen zaio sudurrean jartzen den metal puskari? Piercinga, pusina, edo domina. Piercinga. Bai, Vale, joder. bai. Hori jartzen zuen. Bueno, ondo guzu. Matu ditut guztiak, Ojo. Continuamos. Asmatu Errez da guztia zaizkizu. Bueno, ba, jarraituko dugu barrengo testia bat arezin. Lukari. Venga. Nola irakurtzen da, Salim, malak edo malaka? Izen nahi, ezagutzen duen alda... Biak. Biak, bai. Bueno, ba, malak. Euskalduna naiz, marokoarra eta emakumea. Baina zen bertu. Bai, bilbotarra eta 21 urte, barkatu. Egunero frogatu behar dudala sentitzen dut, are gehiago nire artean ere. Psikologora joatea lotxagarria zela esaten zuten etxean. Orain nik neure buruari entzutea hautatu dut. Bai, bertzen da. Lan egiten dute Marrokoseko jende askorekin, eta batzuetan esaten diate, eske psikologora joan behar naiz, tal, baina ez dakite, eske txarto ikusita dago edo... Eta ez bakarrik hori, en plan, eske jartzen du, Euskalduna naiz, marokoarra eta emakumea. Egunero frogatu behar dudala sentitzen dut. Ja. En plan, Ja, bai. osea, Ja. zuk ez duzu egunero frogatzen, en plan, mutia zarela, no? Osea, edo Euskalduna. Mutila ez, baina Euskalduna eta Marrokosekoa bai. Ja, bueno, baina zu gure duzulako, ez gizarteak. Ez? Osea, en plan, Adibidez nire auzokideak.
denbora osoan, jo, pues... para ser de fuera hablas muy bien castellano, ya. Soy de aquí, soy tu vecino desde hace 15 años, ¿no? Eta denbora osoan. bueno. Edo joatea medikularen gana eta ikustea izena Salim y Haití azarkan. Oh, hablas muy bien, ¿Y tú de dónde eres? Egon bar naiz denbora osoan esaten, bueno, nire gurasoak Marrokosekoak dira, baina ni euskalduna naiz, ari berean Marrokosekoa, eske... Eta gainera, neska, eske denbora osoan egon bar zara... Eta hori aldatuko den zeo zer dela pentsatzen duzu, Ez. Nik igual bai, que inmigrazio orain Ez da handia, orduan, Ja, ez. justo Salimen gurasoen garai hori etorri zen ona, ja nagusiak zirenean, baina bere semeak seme alabak jaio dira eta hasi dira hemen, orduan hemendik igual 20 urtera hori aldatuko da. Igual ai, pues que bien hablas, ai, pues que bien no sé qué. Hori aldatzen joango den zeo zer dela uste dut. Baina, adibidez deitzen zara Martina, y nadie te dice a ver si eres de Cádiz. No, desde luego, baina... ez? Ez que ez dakit, hori ikusi aldugu beste herrialdetan, adibidez, Frantzia begiratzen badugu, agian dira 5. generazioa. Eta badaukate arazo berbera. Badau jendea, agian Mohamed deitzen da, eta ez da inoiz ez Argeliara, ez Marrokosera joan, eta denbora osoan esan behar du, bueno, nire Haitit ez Marrokosekoa, baina ni hemen jaio naiz, eta aldi berean gertatzen da integrazioa, pues batzuetan ez duela funtzionatzen, ezartzen bat dituzu, ez dakit 50 familia santutxun, pues auzo... Ez dakit nola zan, baina... Pues, Ez dugu bihurtzen dela. Hori da. Finean, bai. Getoak egiten direla, eta azkenean pues, egon alda 3. generazio bat, eta 3. generazio hori ez daukala identitate euskalduna adibidez. Ja, baina eske hori, nik esan dudan, adibidez, deltzen bazara Daniela, nahi ez izu galdetza bener nongoa zaren, Maragakoa zara, jo, zer honditzik egiten duzun euskeraz. Eski, igual da, anozetegikoa. Bai, gertatzen da. Ez? Bai, nire ustez orain oso polarizatuta dago gizartea eta igual egongo da jendea, hobetuko dena horretan eta ez dituena horrelako galderak egingo, baina beste batzuek jarraituko dute bide beretik eta... Eta arrazazeria beti gobio da hor eta komentarioiek hortik. Azten mira, osea. Nik ikusi dudan adibidez, Euskal Herri mailan, pues, ikusten badute, pues, etorri dela familia bat Marrokosetik bere umeak euskaldunak sentitzen dira eta pues hori eskertzen dute, esate baterako, ez guztiak badago arrazakeri oso handia. Baina adibidez estatu mailan, Espainia hitz egiten, niri ikusten digate nire gurasoak Marrokosekoak direla eta ni euskalduna naz, eta ikusten da TikToken eta gure komentarioetan denbora osoan moro y denbora osoan. Eta ez como... Ze momentutan helduko gara, normalizatzera pertsona bat izatea Marrokosekoa edo Argeliakoa, eta aldi berean euskalduna. Ja. Justo gaur ikusi dut bideo bat oso interesgarria, honi buruz hitz egiten. Zen mutil bat Gineakoa, eta esaten ni Euskal Herrian jaio naz, baina nire gurasoak Gineakoak dira, joaten naiz Gineara esaten diate zuke Europarra zara, goten naiz hemen esaten diate zuke Afrikarra zara, eta denbora zoan ez duzu aurkitzen zure lekua, hori da. Ni esate baterako eduki dute sorte handia, ez dakite nire pertsonagatik edo nire gurasoen gandik edo nire lagunen gandik, en plan, nire Balmasean adibidez sentitzen naiz Balmaseatar. Oso harro. Argi utzi. Oso harro, baina badaude, baditut lagunak Balmasean ere jaio direla eta Marrokosekoak dira eta ez daukate ikuspuntu berdina. Pues ez dakit, agian txikiak zirenean eskolan, pues egiten ziotela bizitza imposible, por aquí no pasas. Eta orain ja se quedan así como en medio, eta ez dakiten ora joan. Gai oso interesgarria, gustatzen zait. Venga, beste bat. Urrengoa hori da. Vale, Gorka, 23 urte behazain. Unibertsitateko presioa itogarria da, ez da bakarrik azterketak. Ikasle ona, seme ona, lagun ona, mutil lagun ona, ez naiz iristen. Estresa eta antsietatea bizitza bihurtu dira. Arnasa hartzea ez da nahikoa.
Ja. Bueno, unibertsitatea edo... Ez que, a ber, Ikasketa. bizi gara sozietate baten titulitis. Eta orduan, claro, en plan, hori, a ver, ikasi baduzu medikuntza, zara como el top, baina adibidez, nahi baduzu zure bizitzan ireki hila ependegi bat, pues es como en plan, no eres tan guai. Ja. Eta hori, da movida bat. Mm. Osa, adibidez, Bai. obra bat bateko zetxean, eta behar baduzu, jo que sé, pertsona bat lurra etzatzeko, ez dago. Eta hori gametzitu. Bai, hori egia da. Eta gero, ikaten zara lanbidera, eta dauz 465 ingenieros. Claro, es que ez dago leku bat todo el mundo, ¿sabes? Osa, Lan baldintzak esate baterako ez dira onak. Eta pues, jendea normal da, ja, claro, baina ez dira onak, zeiz gara mugitzen. bueno, Igozen gasolina, inoz bez, bai, hori egia da. inorezen kalera atera, baina gabarra gertatu zenean, flipas! Bai, jazta, listo. Hau egon naiz hitz egiten nire lagun batekin, Claro, tío. bere familia dauka orain dela, ezakit, 60 urte hilapandegi bat. Eta pues, generazioak pasatu dira, eta bar, eta generazio honetan ez du inor hartuko, ja bukatuko da. Eta egon naiz berarekin hitz egiten, eta azkenean pues, normala da. Gazte bat 20 urtekin ikasketak aurrean eukitzea eta hilapandegia eta ikasketen artean aukeratzea pues, ikasketak. Bai. Bai, baina, bueno, gertatzen zaioan nire ustez, ere bada gizarteko presio asko jasaten dituela, eta bera ari dela bere hilobia egiten. Osea, hartzen dituen erabakiekin ere, pues, apur bat ematen du, bere buruaren biktima dela ere. Hombre, Osea, gizartearena, baina bere buruarena ere, Gartzen du, ikasle ona, seme ona, lagun ona, oza, batzuetan aukeratu beharko duzu Bai. bizitzan, eta... Osa, nik hau adibidez nire inguruan ez dut asko nabaitu. Nire kasuan adibidez unibertsitatean, izan zen, selektibitatea bukatu, ia como respira. Osa, unibertsitatean, bost bat, bi bat, pues bueno, beste azterketa bat egingo dut. Osa, no sé, justo unibertsitatea izan zen como, pues ya, osa, onaino. Igual bai, presio hori nota lortzeko, batxilergo osoan da selektibitatean bai, eta hori, pues, baina inkartatzea adibidez, daiteke. pertsona bat, Baina gero jo unibertsitatean, pues bueno, lau usten dituzu, pues, ustaian ikasi eta azterketak egin, zatik ere tierna... ia bai, adibidez, zure ama, jo que se, medikua bada, eta zure esaten Bai hori, badago, ez? bai, zu no, medikuntza ikasi behar duzu, kare, Bai. esan basa, seme ona, medikuntza ikasi behar duzu. Bai. Ez badu Ikasle ikasle ona, meditentza ja zara ona. Ikasle ona, Hori. ze, karo, aprobatu behar duzu, Ja, no, ja. ¿sabes? Pero lagun ona, porque kalera irtetzen ez bazara, Claro, aztentzado delako zure lagun. Eres un friki. Ja, Eta no, baina, Ja. Dena ezin da bizitzan, hori argi dago. Ikasketetan ez dut euki arazo hau. Ni txikitatik izan naiz oso ikasle txarra, oso, eta nire gurasoak zeuden denborasoan nire atzetik. Denborasoan... eta zu kalean. Bai, hori da. Eta heldu zen momentua nire ama egin zuela horrela, altzatu zituen eskuak, esan zuen mega, dogekeraz, eta hortik aurrera ni bakarrik, atera nindun nire gauzak, lasai, Ondo. así que ondo. Eta lehen anean, bez? Ze ondo. Baina oraindik ikasketan, ere bai, Bueno, mejor. unibertsitatean. Ba, bueno, gente. Bai, eski hau ematen digu podcast, 3 ordoko podcast besterako. Bai, baina gustatu Bai. gaiak interesgarriak. Bai. Zorduan moztuko dugu. Bai, dira. Eta aldi berean galderak bai eman digute. Bai, oso ondo. Eta gauza txikitxo bat, baina bai, gustatu zaita. Eno, orduan zer. Ondo, eroso. Oso ondo. Bai, Bai. Adibidez, lehen galdetu dira, zer egiten duzu kalean udan hiruretan arte, pues gai hauei buruz hitz egin adibidez. Omenduko da. Gustatzen zaite egotea nire kuadriakoekin, gai hauei buruz hitz egitea. Argi dago osasun mentalaren kontuetan laguntza behar dugula inguruan eta konfiantzazko jendea Bai. gauza gure kezka komentatu ahal izateko. Ba, bai. Ba, bueno, Bueno, hau izan. Urrengoan ikusuko gana, ez? Bai. Hori da. Urrengo atalean. bai, eskerrik asko. Bitartean, zer? Astoak izan. Ale, agur.